irakurzaletasunak batzen ditu. Liburuekiko zaletasunak, irakurtzekoak, amets egitekoak, historia ezagutzekoak eta ausnartzekoak. Izan ere, ausnarketari bideak irekitzea da Artelekuko irakurketa taldeek oinarrian dutena. Bi talde, bata gaztelaniaz eta bestea euskaraz. Iñaki Urdanibiak zuzenduta, biena mendearen hasiera dute irakurketa saioen ardatza. Iratxe Erretolazak aldiz, euskaraz, literatura larrutuz izenburupean zuzendu ditu saioak. Historialariek baieztatzen dute 1914ko urteak eman ziola hasiera 20. mendeari. Lehen Mundu Gerraren amaierara arte, Austriar-Hungariar Imperioaren hiriburu izan zen Viena gainberan dago, eta testu inguru horretan kultur berpizkunde itzela gertatzen da. Diríamos que faltaba el suelo firme que anteriormente existía, o sea, que era el que daba el emperador, que parecía el representante de Dios en la tierra, ¿no? Y entonces ahí se va a crear un vacío, pero un vacío que cada vez va a ser muy creativo, desde el punto de vista que en todos los en todas las expresiones, en todo tipo de lenguajes, tanto musicales como pictóricos, como literarios, como filosóficos, científicos, van a surgir lo mejor de cada portal. O sea, no bueno, hace falta decir Wittgenstein, Freud, von Hofmannsthal, Zweig. Se podría hablar que, igual que se hablaba de la Atenas de Pericles, que había, vamos, sabios y artistas y arquitectos por todas las esquinas, pues esta época es francamente una época llamativa desde el punto de vista que se juntó lo mejor de, vamos, de cada casa y además en plan, ya digo, de innovar y de crear nuevos lenguajes en psicología, en filosofía, en ciencia, en todo, vamos. Hiltzear dagoen gizarte baten etxipen giroan, amildegiaren etxipenak sorkuntzarik biziena piztu zuen. Egoera hura barren-barrenetik islatzen dute, Urdanibiak proposatutako autoreek. El retrato del ambiente de la época y precisamente a través de la literatura, en cierto sentido, está mejor recogido que en ciertos manuales de sociología, por decirlo así. O sea, en manuales de sociología o historia está todo hecho y ahí, sin embargo, a cierto nivel se coge o se toma el pulso a través de la imaginación, claro, que es la materia de la literatura, pero de una manera francamente transparente, porque, pues, por ejemplo, el caso del primer autor que vimos, Robert Musil, hablaba de las situaciones en un internado, bueno, en una escuela militar, ciertas situaciones, vamos a llamarles de, ahora se usa la palabra bullying, o sea, pues una cosa así como víctima, verdugo, o sea, pero entre los propios internos. Y bueno, la siguiente, por ejemplo, que vamos a ver hoy, es la marcha de Radetzky, de Joseph Roth, que desde luego vamos a decir que es un repaso desde la guerra de Solferino, o sea, mediados del siglo XIX, hasta el inicio de la Primera Guerra Mundial. Entonces, bueno, quiere decir que se ve a través de, bueno, una saga, el abuelo, el padre, el hijo, pues se va viendo un poco como, vamos a decir, como la situación de inestabilidad que se da en todos los terrenos, ¿no? Iratxe Erretolazaren literatura larrutuz saioetan berriz, literatura eta gorputzaren arteko harremanaz hausnarketa bideak zabaltzea da, helburua. Bueno, kasu honetan larrutuz hautatu bagenuen izenburu bezala izan zen batez ere larrua hitz egin nahi genuelako. Ea larruak gorputzak, larrua ulertuta gorputzak literatura irakurtzerakoan zenbaterainoko eragina duen. Bai jaso ditugulako diskurtso asko sozialak eta jendartean jaso ditugunak, baita esperientzia dugulako guztia gure gorputzarekin. Orduan larrutzea izan ikuspegi hontatik, ez larrutu gorputzaren ikuspegitik izan. Orduan gorputzaren ikuspegi hortatik, begirada kritiko bat literaturari, hori izan asma. Gorputzaren eraikuntzaren eta errepresentazioaren inguruko hausnarketara bideratutako irakurgaiak dira saio hauen ardatza.
jendarteak eta diskurtso ofizialak sortu dizkiguten gorputz ikuskeretatik at, gaurko autorek egiten duten gorputzaren eraikuntza eta errepresentazioak interesatzen zaizkio Iratxe Erretolazari. Batetik dago, esan duzuna, gorputzaren errepresentazioa testu horretan, eta bestetik dago, geuk jaso dugun gorputzaren errepresentazioa asko eta asko. Bai, gure esperientziaz, gure gorputzaz dugunak, eta batez ere diskurtso sozialak eman digunaz. Eta beti irakurtzen dugu, batetik testuan jasotzen den errepresentazio horren arabera, eta bestetik gu jarritako horren arabera. Eta hautatu dituen autoreak izan dira batez ere, gorputzari oso begirada ezberdinez begiratzen ziotelako. Bai, izan da autua oso ikuspegi ezberdinak gai horri heltzeko. Bueno, gehienetan asko markatzen duen kodea da estetikaren gaur egun, ez? Estetikaren kodea eta estetikan markatzen zaizkion ezaugarri ezberdinak bai adinarei dagokionez, bai sexu edo generoari dagokionez, bai arrazari dagokionez eta baita klase sozialari dagokionez, ez? Kasu honetan Miren Agurmeabek egiten dugu batez ere esan estetikaren kode horri muzin egin eta eraiki, ba, bueno, berak esaten du ez nolabait, haragi bat, jakingo ez duena zer den estria bat, zer den zelulitisa, eta bueno, pixkat estetikari bazter egin eta bere estetika propioa sortu, bere gorputza berak duen moduan onartzeko, hori Miren Agurmeabek. Baina badira, adibidez, gaur aipatuko dugun gorputzeko umoreak, Angel Erroren gorputzeko umoreak horretan, batez ere eraikitzen dena da, adibidez, gehi ikuspegi batetik gorputzaren kode eta representazio berri bat, azkenan zakilaren representazio berri bat, sexuare harremanetan seguraski kode ofizialak eta heterosexualak eraikidun zakilaren kode heterozentriko horrek, ez dio balio, gehi bati bere gorputzaz eta bere zakilaz hitz egiteko, ez? Horren badira, literaturan gorputzaren representazio eta konkista berriak egiten dituzten autoreak ikuspuntu ezberdinetik, ez? Emakume ikuspuntutik, adibidez, Miren Agurmeaberen kasuan, eta gehi ikuspuntutik Angel Erroren kasuan. Hori liratezke bi adibide aipatu ditugunak. Gorputzaren gaia asko aipatzen da arlo askotan, baina literaturan gutxitan aipatzen da, gai berri bat da, eta oraintxu bada gai berri bat eta heldu zaio serio, baina hainbeste eragiten digu testura jotzean, azkenan utxune asko daude pertsonaien inguruan, eta guk betetzen ditugu gure esperientzietatik eta gizartak eman dizkigun diskurtso horietatik, eta askotan pertsonaiak definitu gabe dira, eta guk definitzen ditugu, seguraski, gazte modu bat, kode ofizial, arekin ere sexu aukera batzuk tabartabarrez. Torrun pixka da hausnarketa nola gorputzak asko duen esateko literatura irakurtzen dugunean, gure gorputza ere hor jartzen dugulako, pertsonaiak gorputz batekin imaginatzen ditugulako eta bada oso gutxitan aipatzen den gaia. Gizarte ereduak eta beste gai asko askotan aipatzen dira edo kultur ereduak, baina gorputzaren errepresentazioak oso gutxitan aipatzen dira. Eta batez ere hori abia puntu izan da, irakurketa kritikoa egitea askoz gutxiago egiten da, eta pixka eta osunarketa gu gure gorputzaz ikuspuntu dugun, eta hortatik hasita, ez, literaturara nola islatzen dugun gure gorputza ere, ez, pixkatorri da asmoa.